Ba, bueno, ni nire buruarekin lasai ni joa, azkenean ni nire lana egin dut. Pentsatzen badezu ba bueno, pixka triste finaletan ez hartzeagatik, baina bueno, oso kontentu nire egindako nire lanarekin, estropada on bat aterazan eta horrekin oso pozik. Niretzat amets bat beteta eta bueno, azkenean gutxinaka asimilatzen hemen zaudela, bueno, azkenean nire gurasoak esaten ninduten, ba hor zaude, aprobetxatu, osea, bizi esperientzia. Osea, izan kontziente kostatu zaizula eta bueno, orain disfrutatzea tokatzen zaizula. Zer eta batzutan kompetizioarekin eta horrela, ba bueno, disfrutatzen duzu, baina ez zara hain kontziente, zaude pendiente bat zure gauzak ondo egitea eta bueno, batzutan ez zara hain kontziente, baina bai hemen bizitako esperientzia, ba bueno, kontziente izaten saiatu naiz eta oso kontentu. Bai, egia esan da, amaitu bezain pronto pentsatu nuen, osea, uretan, pentsatu nuen, saiatzeko gogoarekin geratzen naiz, berriro joateko gogoarekin, eta bueno, ba, hori oso gauzat saia da, eta bueno, kostatuko da, baina, bueno, nire buruan badago Los Angeles hor, eta lehenengo porrak, baina bai, pentsatu nuen, ba, bueno, egongo litzateke oso ondo, beste joko batzutara joatea, eta bueno, saiatzeko gogoarekin.